Aju! Apa, Ramoni! Apa, entzune. Baina, galdera dakat. Ta, ez dakit, aurten zalantzakin nago, ez dakit, herri nin, o hiriburura jun, o ez dakit, ez ara, profesionalak, ez dakit, perotzen, nola, zenbat egun pasaditugun da prestatzen, noa juteia, zer da zutzako la egokiena? Bueno, bakizunik, herri, txiki, handi, ertain, herriska, hauzune, kontzeju, karrika, kale, Dena aitezu. Ordenik, esperientzia bakat. Bai, horregatik, ba, zui galdera. Ba. Diferentzia daude, hiri handi baten o herri txiki batenin. Bai. Ez, abiadura. Aha. Zuk, hiri handi batian, pues claro, korrika etzuaz. Korrika. Ez, ba, karo, oso mantxin joa kontua. Orduan, inbarezu lekun. Lekukua aldatu duen. Bai. Bakar, etxe ez da kontuatzen, zozu lekun jarraitzezu. Hor, korrika, oza, esatik, zu, mantxo. Eta gero, herri txikitan, tramiteoi azkarroi joa. Lekukoa aldatzean tramiteoi, zen denak ezaguna dia. Ja, karo. Hor zipakizu nori eman bar diozun lekukoa, hor ez da despistatuik, hiriburu handitan bezala. Hor, ta, ezaguna dia. Ja. Eta hor gertatzea, ba, zera, pekeina mi xain pelikulan bezala, famili guztia, furgonetan atzetikan ezin iritsi. Azkar, mantxo, zuk ikusi, zirkuituan. Bai. Hiri handitan. Bai. Karo, kilometroak erosite ja, baina gero kilometro guzti horiek jartzen dituzu hola, ta. Azkenian ze, kale bat besteik ez dezu zeharkatzen. Bai. Ramoni. Baina herri txikitan, herri txikitan, karo, benga kilometro erosi, benga kilometro erosi, hor ze, aegakoak erosteula. Hombre, noski, noski. Ikastolak. Tira, noski. Arrauntaldiak. Bai. Hombre, ez du erosiko arrauntaldiak, arrauntaldia badakazu, noski, bai. Futbol taldiak. Bueno, futbol taldiak ez du erosialte, futbol taldiak eskatu, erosite baldu, Bueno, bai, segi. Baina ez, oi bakarrik, Manoli fruterikoak erosite. Kale, hor du, gertatuko da, herri batzutan, herriak iru kilometro dazka, oza, zazpi erosi dira, eta hor zeite, hola, borobilean, hola, ba, korrika, benda berriro pasaleku berdinetik, Kilometro guztik hor sartu behar dira herrin. Karo. Hamsterra bezala. Hamsterrak bezala. Euskal Gunasek, hamsterrak. Oida, gero hor ikusi, jendia botaka Euskararen alde, bai, baina hor botaka, indezula herrian buelta eta buelta. Claro. Da. Eta go jendiare, bai. Jendiare, ez te berdina izango, ez da berdina izango, ez da. Ili handitan, venga jendia. Hor, arnazketa hon asko kontrolatu behar, zur, Ramoni. Bai. Lekun imar dezu korrika. Ez ditut, horri, osea, lekun zertako. Eska, korrika imar dalako. Beti korrika. Ez bagoaz, aurrera. Unia, karrua eta txakurrak inzartzeianak, oi. Zemuz, zuentako, nahi berdintzait, baina, oi. Hor, wow, zonk. Markatu. Zonk, eta karrua, eta horrek zeiteu, Euskararen alde, horri buruz zesan behar dizun. Ba, ez dakit, ze hor gertatzea, aurrekoan zorri jateituzula, estropezu, karruakin, zonk, txakurra gainer hori, umian gainer hori, eta gero hor gaizkitu nahi zuzea. Ba, hombre, ez dituzu, respetatzen bestiak. No, korrika inbar da. Beste galdera bat. Herri batzutan, gertatuko bat jendik ez tola, guain, oza, euskera bai, itzeite baina, gu bakigu, herri batzutan lau post iztun baino ez da, hor, ze? Oi, ez da hola. Nola ez da hola. Zuk ez aldakizu hau, zer? Hau, ez du inorra jakin bihar, Ze, autobusak antolatze jala, beste herrita juteko, Ramoni. Zizati jasu! Karo, eta hola emateu euskaldunak. Hola, leko guztietan gaudela. Osa... Eta hau ez esan inorri. Ez. Osa, itea euskaldun iztunen kontrabando. Hombre! Karo, zuztezu hemen, dena legala dela. Ai, zizati jasu! Aizu, ze, hau, ze, boksakoak iteu eta guk ez teu bingo. Osa, guk asmatu deu! Gena! Oi, guk asmatu eta da. Osa, jende, klaro, osa, que garezen ikusiko egun, jende morbo hori? Bai. Igual denak ez diak gareztarrak. A ber, egia da, euskaldunak leku guztitan daudela, hori egia. Oba. Baina, euskaldun korrikalari finak, biztanda ezetz. Orduan, ba,
runnerrak jumar deu, runner euskaldunak jumar deu ba, hortu zehar. Orduan, zuei esker di joak horrika, ez da? Zuei esker di joak horrika. Hor, bueno, bale, egila da, batzutan ikusitugu gauetan, hola, runner profesionalak horrekar, norre ongoa, hor, segun zerrepidetan, goizeko lautan, bueno, basuetako bat. Baina, egin daitekena da igual, ipar martxa gehitu. Gehitu, osea, ipar martxa lekua eman. Euskal Herrian, iparra, martxa, martxa badago. Ipar martxa, osea, gozo guria. Ipar martxa da, ipar martxa. Norekin? Norekin? Nerekin? Osa, ipar martxa nerekin, osa, zoaz, ola? Nor walkin. Norekin, nerekin? Zizatezo. Osa, ez? Nerekin? Zuk zizatezu zuk? Ai, berdak, venga, guazen berotzea, guazen berotzea, Ramoni. Norekin min. Desbariatzen aizea. Ez, ni ez. Zuk, baltzoaz, autobusia. Bakarrekunko zakorrika, eh? Autobusia, baltzoaz. Ramoni, bakarrekunko zakorrika. Baltzoaz, autobusia, zuk.